Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dala genioz bizia. Kontatutzera nua bistan ikusia, alegratzeko triste dagoen guzia. Santiago eguna, Pasaia zinale, ailegatu ez danak, egin bezagalde. Hasieran jendia zezenaren alde, azkenian ez ziran arrimatu zabe. Pasaia beti sonatua dago, errapinta besta urte bat igaro. Urrenduan jarriko dituzte lan nago, harrera estuago edo zezen handiago. Lenda bizi, beizar bat gidaria, bandera eta guzi. Harrapatzen zuena, burrukatzen hasi, azkenian kanpora, plazatik igezi. Honako gauza indigan. Hiru komerziante plazatik kanpoan, ospolo eta barkilo labana tratuan. Pareta egon arren amaroin altuan, pamparroi pasatu zan putzura saltuan. Gehiago ere bai, lurrian ziraldoka egin zuten lasai. Ezkonberriak eta zenbait amagalai, zezenaren mendian ez zuten jarri nahi. Itxasberan, hori jarritzen gara sartu. Bezlako tokitan, konfrontan, bentxe, ikusten aldugu pixotu da, bentsen eta arraia markatzen du, arraia gure azkenikan pasatzeo, bentxe markatuko du. Hau da vertikal, seinale vertikal bat, hau dira pasatzen du, arraia guztu da seinale du, Plazatik itxasora zalka da igeri, adarrik besterikan ez zuen ageri. Bakerua begira bere zezenari, egerita handitu hiru libra hogi. Sigue.
Ya sabes lo que es bueno y ahí... Bueno, gaineko parian, ez horria dakau, eta Uriarte ibaia, beste ekartzen dugu bere obrak. Bai, horrea. Barkua,